Joan den uztailaren 5 hasita, Gernika Arte Erakusketa kolektiboa ikusteko aukera dago Gernika Lumoko kulturretxean dagoen erakusketa aretoan. 2018 urteko edizio berri honetan, 27 artisten lanak daude ikusgai, eta argazkigintza, margolaritza, multimedia edota diseinua bezalako disiplina anitzak erabili dituzte artista gernikarrek beren lanak sortzeko. 27 artista hauen artean, Ricardo Abanza, Marimar Agirre, Ibai Agorria, Juanjo Aretxederreta, Jon Beristain, Tasio, Robert Garay, Luis Iriondo, Lide Calzada, Beatriz Quintanilla, Jose Ángel Uberuaga, Iñaki Unamuno, Jose Antonio Urigüen edo Borja Uriona bezalako izenak agertzen dira. Erakusketa, abuztuaren 30 arte egongo da ikusgai kulturretxean.